eta hemen zedekogu Loraldiz, euskal kulturarekiko zaletasune sustatzeko jaialdi zedekogu bera, Bilbon ospatzen da, baina gaur egun ja, Euskal Herri osoan ezagune da junaz esaten, ezagune da. Eta berton ikusi aldoguz pelikula, sinemako filmak, bebai dantzaldizek, poesia, bertsolaritza, literatura eta euskal kulturan dauzen era askotako gauzek. Ez dakite zuek Ibai Fresnedo eta Maider Galardi egon basarien nonoiz antze? Loraldi zen? Ez, baina aurtengo plan kristonona dakat, martxoaren 25 Loraldia terminala deituko dan egun bateko jaialditxoa bezala, gazte sortzaileen 5 ekitaldi daude, tartean Formol Laborategiaren album, Abiaren kontzertua eta mankizuna. Uste dut gainera sarrerak agortute dauzela horrena, ez da? Así que igual aurten estrenatuko naiz. Oh, ze ondo. Oye, interesante. Dena ez egon, baina, bueno. Jungo zinen? Noski. Hombre, ondo sonaten dago, ez da? Bai. Aurton, ez dakit badakizun Maider, baina Gabriel Aresti gogoratuko dabe, eta bereziki berari prestautako egun oso bat dau. Zeuena izango bazan Loraldiz, nor hartuko zenduen, nori gogoratuko zenduen, nor gogoratuko zenduen barkatu? Nik ustez, tertulia honetan, espazioa hartu beharko lukeela, Maiderrek orain dela egun batzuk idatzitako txioa, kasu honetan EHUn, ez? EHUren areto... Ai, bitxu, ekarteko izenaz, Bizkaia aretokoa, ez da? Nik uste lotuta dago. Ai, ama, Maiderrek azaltzie zer egoan. Junintzan hitzaldi bat ematera, moderatzera, eta Bizkaia aretoan zen, EHUren areto bat, hau da areto publiko bat, eta bertako gela edo forum guztietako izenak euskal gizon ilustreenak ziren, ez da? Arestibera, Etxepare, Txillida, Oteiza, Barandiaran eta beste hainbat, eta eskatzen nion EHUri buelta bat emateko zerrenda horri, badaudela emakume pentsalari, ikerlari, sortzailea, abeslari, idazle, emakume pila bat. Hasi behar baino bagera omenaldiak egiten eta hildakoak gogorarazten, pues esango nuke Mauriziari ingo niokela nik omenaldia, ezakit gainera, ez dakit orain eraberritzen ari da nere pandero eta trikitixo eta euskal musika. Dokumental bat ingo da horren inguruen. Bai, eta... dokumentala, orduan potente dator. Jake hortan gauden eta Ines Osinagak eta Lore Argaratek ere badakaten emanaldi bat montatuta eta pues ja all in eta Mauriziarekin atope. Bai, nik igual pertsona zehatz bati ez, baina bai Euskal Herrian pedagogia eremuan hainbat eta hainbat aportazio egin duten emakume horiei guztiei, igual. Zudanari batera. Bai, kolektibo bezala, o Vicenta Mogel, berdin dit, igual dit. Nik primero estarbe. Igual bai gomendatzea Loraldiari eta EHUri Maria deskarga betxo, bai, hola nik izen asko etorko beak ezen burure. Ekartzeko bai. Ze bakarrik, gainera, ez bakarrik galderan erantzun, baizik eta beste asko. Hori ja egize da danak ez diela euskaldunek eta mundu osoko emakume gauzela hartzen orduan. Eta han ustot Bizkaia aretoan bakarri dauzela euskaldunek, ez da? Zuki gondosun argazki. Ez bai, Zielandiatik ikusi dutzu zer, eta erantzun egiten dutzu, ez, Maider? Erantzuten dutzu, ia non hori bebai harino bururatu dakola hori, eta antza horrez geroztik bebai UPV-ko gela batzuk bai hartu da bela emakumien izena. Kasu honetan Leioako komunikazio fakultateko zenbait izen aldatu edo izendatu dituztenen emakumeen izena jarri dituzte, eta egia da areto edo Bizkaia areto handi hortako plaza bati jarri diotela ere emakume baten izena. Asuntoa da, anekdotikoa dela eta beti dela korrekzio bat.
Bakarra, ezta? Bueno, eta korrekzio bezala hartzen dela emakumeen izena jartza, eta ez berez, ez egu, osea, berez ez egu hortan pentsatzen. Beraz, nire eskakizuna hori da, ez areto bat gehiago irekitza, ez? Nire eskakizuna da aldatzeko hor daude. Hau da, txilidak galdu dezala bere aretoa. Hori da, hori da nire eskakizuna ez da areto gehiago irekitza, baizik eta daudenak, beti esate dugu, ez? Txilida, kendu, txilida. Ez, baina, karo, gutxiago kostatzen du gehiago izatea, daudenen posizio privilegiatu horren gaineko gogoeta bat egitea baina. Hemendik aurrera, txilidarinik galardi gehitzu. Hala, oso ondo. Ondo, ez da, perfectoa. Zelango importantziz edo deko olako festival bat eukitzi Euskal Herri, olako kultura sustatzen duen festival bat eukitzi zuentzako? Erabatekoa eta izan ere, atzeratuko nuke Bilbon eta gainontzeko hiri zein herrietan. Osa, ingo nuke igual zabalagoa, o ibiltaria, o ez dakit. Bai, zein ingo zen duen, Ibialdiz, Nafarroa, Oinez eta honen modukoak, edo ingo zen duen rotaten. Formatu ez dakit, baina Bilbotik ateratzea, Bizkaiatik ateratzea interesgarria, ez dakit. Edatzea pixkat Euskal Herri osola. Adibidez, badago Atlantikaldia errenterian, uste ziburun ere egiten dutela liburua azoka bat beste kulturrekitaldi batzuekin ere. Bai, holako kulturrekitaldizik egon diese, ean, poesia gunak egoten dabe, bai, eta oso... Sormene, Galdakaon... Hori da. Bueno, bai, batzuk, baina igual dino orokorrien Euskal Herri mailan, adibidez, Ibialdize badakigu Bizkaian dela, pues guau, Nafarroa Oinez, Nafarroan, guau, holako zozeregoti urtin baten edo, ez? Gipuzkoan, Lapurdin... Ez dakit Loralia edo besteren bat, baina Loralian formatua replikagarria da. Hori izan nahi dut. Eta garantitxua. Orduan bai. Orduan izango txagu Loraldikoari, mesedez, edatu zaitezte. Edatu zaitezte. Bai, ez da? Bai. Esan kamararit, esan, mesedez. Venga. Edonon, antolatu. Edonon, niretzean. Antxontoieriak inban moduen, ez da? Bere bakarrizketak ibarreko ezietan. Neko espazio kultural interesgarria da nire etxea, bai. Nahi bazun, ingo guzo zer, maider galardieko gu, ya ez da txillida, ya galardi da, kontuz. Bueno, zokoa geha, kasi. Hori da. Euskal kulturari dagokionez, zuentzako zein da planik gustokoena? Ez tozta zuezako arrise jasotzi edala, ez da? Nei asko gustatzen zait antzerkiak ikuste. Antzerki. Nei musika. Musika, nire bai. Ez que enduiztazu, tio. Musiki da, bai, baina ez dakit, berez, bai antzerkia, musika, dantza, eske dena kontsumitu egiten dugu. Markatu oso kultursari gara programa honetan, ez? Oso, ikusten dut, bai. Oso eta militantea gainera. Eske hau ez da, zengo eta asteburu honetan. Tipo, ikustezea kontzertu batea eta beti berdinak ikusten. Bai. Hori egize da, jente ezagutzezu, zelan esazten, nire bikotik esazten. Eske azkenean, Euskal Herri zen danak ezagutzezari ezetan asozileku berdinetara. Hori izan barro, nik uste dut, igual gure kasuan privilegiatua geha, baina gu juton geha, gure lagunek antolatu eta egiten dituzten gauza guztitara. Ez dira da gutxi. Hori da. Bueno, gehitxau beti alda gehitxau, ez? Hori izan dut. Bai. Bale, basuretzien ingo urrengoa, ez? Maider bekertu deko gu. Bueno, zeuek esan dutzoten moduen, loraldira aurten zu juteko esperantziko zu eta ikusi dut bai hori biltzanela ikusten zer dagoen da zedez. Zu ibai, aurten juteko esperantzarik edo... Juteko asmorik ez, baina agenda dakatelako topera eta bueno, pues ordaindu barralako bai, hori aitortu barra izuet. Leku askotan ez da ordaindu bide, Leku askotan ez, baina, bueno, nik interesa dudan deko zuzena ordaindu bida. Bai, eta gaur egun, 8 amila jartzea, zabat ere merkearez. Bale, beste eskakizun bat orduan, mesedez. Gauza politze, diru barik inaldire. Bai. Inaldire mesedez, edo gube bai, algara jun, ikusi, eta gero programa honetan komentako. Nik uste, hor, diskrepo, kultura ere da ondasun bat askotan ez zaiola ematen balio materiala eta Claro, bai, brometan dira egin naz, barkatu, bromila esan. Gu sarrera ordaintzeko pres gaude, peajea
gratis da egunean. Exactamente. Ostras, eske hori ja beste kontu bat da. Exactamente. Baina nik antzerkion bategaitzik, euskarazko antzerkion bategaitzik, euskarazko bitxuse, ostri, birriten junaz ni irati ikusten, nik ordainduko, guztetan badaten ordainduko, bai, ala bai. Peaje ez tot nahi. Lautan jungo gea, eta albun ikustea lautan jungo gea. Hemen importante da hori, horregatik gure militantzia. Gero badago jendea superprest dagoena €100 ordaintzeko Beyoncé ikusteko, Barcelona adibidez. Bale, nire eskakizuna aldatukot. Loraldia, mesedez, gu 3 gonbidau eta gu antzerki, musika, sinema, horren inguruen ingo berba. Eta kubrituko dugu dena. Kubrituko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuri.